Hirurogeiko hamarkadan gazteriaren partetik hainbat aldaketa eta aldarrikapen eman ziren. Maitasun librea, sexu askapena, drogen erabilera eta bakearen aldeko jarrera izan ziren aldarrikapen nagusiak. Ideia hauek hippie mugimenduaren hasiera suposatu zuten. Along the way, well, I got down on my knees, and I pretend to pray. You know the preacher like the cold. He knows I'm gonna stay. California, California, dreaming of such a winter's day. Kontrakultura mugimendu hau Amerikako Estatu Batuetatik Europara zabaldu zen. Musikaren arloan Inglaterran izan zuen eraginik handiena. Garai honetako talde britainiarrek beat belaunaldia deritzona osatzen dute. The Beatles. Liverpooleko bandak 1963 urtean grabatu zuen bere lehenengo diska, Please Please Me izenekoa, eta hortik aurrera sekulako musika iraultza eragin zuten, gaur egun pop musika moduan ezagutzen dugun hori sortuz. Aurreko eragin guztiak batuz, oso estilo propio bat sortu zuten, gazteriaren ideia berriekin uztartutakoa. Gainera, bere formazioak pop formazio estandarraren eredua ezarri zuen. Gitarrak, akustikoak eta elektrikoak, baxu elektrikoa, bateria eta ahotsa, hain zuzen. Oh yeah, I'll tell you something I think you'll understand. When I say that something, I wanna hold your hand. I wanna hold your hand. I wanna hold your hand. Oh, please say to me, let me be your man. And please say to me, you let me hold your hand. Let me hold your hand. I wanna hold your hand. And when I touch you, I feel happy inside. It's such a feeling that my love I can hide, I can hide, I can hide. Yeah, you got that something. The Rolling Stones. Londonen sortuak The Beatlesen bertsio gogorra bezala kontsideratu izan dira. 1965 urtean Satisfaction abestiarekin lortu zuten arrakasta mundiala. Garai honetan bere estiloaren hainbat ezaugarri definituak egoten hasten dira.
bluesaren eragin handiagoa, abesteko ahotsurratuaren erabilera eta gitarra soinu distortsionatuak. Supposed to find my imagination. I can't get no. No, no, no. Hey, hey, hey. The Who. The Who taldeak ondorengo rock tipikoaren eredua ezartzen du. Rhythm and bluesaren eragin sakona, psikodeliarekin lotutako gaiak, haserrea eta frustrazioa letretan, eta volumen eta distortsio handiagoa izango dira ezaugarri aipagarrienak. The Who taldeak hasitako tendentzia hau mod musika bezala ezagutua izan zen. I don't mind other guys dancing with my girl. That's fine. I know them all pretty well. But I know sometimes I must get out in the line. Better leave her behind with the kids are alright. The kids are alright. Sometimes I feel I gotta get away. Bells chime, I know I gotta get away. And I know if I don't, I go out of my mind. Bop, bop, loo, mom, and lump, bamboo. Hirurogeiko hamarkada garai gatazkatsua izan zen. Kubako misilen krisialdia, Vietnameko guda, Kennedy eta Luther Kingen hilketak, eta berdintasun razialaren eta eskubide zibilen aldeko borroka eta aldarrikapenak. Bestalde, Europan, Parisen hain zuzen, 78ko maiatzaren iraultza kulturala gertatu zen. Testuinguru honetan eta mugimendu hippiarekin bat eginez, aldarrikapen sozialen aldeko poesia herrikoi berri bat sortzen da, musikaren bidez aurkezten dena. Honen izena protesta abestia izango da, Estatu Batuetan folk abestia bezala ezagutuko dena. How many roads must a man walk down before you call him a man? Yes, and how many seas must the white dove sail before she sleeps in the sand? Yes, and how many times must the cannonballs fly before they're forever banned? The answer, my friend, is a blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. How many years must a mountain exist before it is washed to the sea? Yes, and how many... Era berean, Estatu Batuetan countrya folk abestiaren oso gertukoa da garai honetan. Soinu estilo antzekoa eta gai amankomunak izango baitituzte.
Country folk mugimendu honen adierazleak Joan Baez, Bob Dylan, Leonard Cohen, Johnny Cash, John Denver eta Simon & Garfunkel ditugu, besteak beste. Hippie mugimenduaren goreneko aldian, droga psikodelikoen erabilera zabala eman zen. Erabilera horri kontzientzia zabaltzeko eta autoezagutzara iristeko propietateak esleitu zitzaizkion. Rock psikodelikoaren adibide dira The Animals, The Doors, Led Zeppelin eta Pink Floyd taldeak, eta Jimi Hendrix eta Janis Joplin musikariak, beste asko eta askoren artean.